Aitatxi amatxiak zaizte. Oporretara joan behar duzue, eta zuk Mali datak hautatu aitzin, seme-alabekin aipatu nahi duzu, biloben zaintza antolatzeko. Xumai aldiz ez. Mali hasita, 3 bertsu 8ko handian. Nola hautatu ditugun egi, politak baina urrunak, gure iloba maite kutxunak, beti zaintzen ditugunak. Sata jaldatu nigar kontsola, jostatu arat ta unat, gure bakantzak bihurtzen dira, burasoen lan egunak, burasoen lan egunak. Baina iloben satar aldatzen, ez da bakantza soberik, behingoagatik egiazkoa, hartu nahiko nukenik, eta ez dut nahi seme-alabei, hortaz deusik galdetzerik. Ez bainuke nahi gero ilobak gubiokin igortzerik, gubiokin igortzerik. Lasai gurekin ez dira ginen, ezkira bidoak aben. Naizta seme eta alabak ola, ez diren jartzen eraben. Ezin naiz joan jagin indaike, kezkatuta erdik gabe, maeta santilusita peio, ongi diren jakin gabe, ongi diren jakin gabe. Nike ilobak gogoko ditut, hori ez dezaketuka, baina bengoan igandik urrun, nahi dut beraien disputa. Beraz bakarrik joan gaitezen, hori merezi duguta. Eta zu lasai jakinen duzu, handik telefonatuta, handik telefonatuta. Baliza eginta abisatu, nahi nituzke lehenengo, bidaia zukin egin nahi nuke, gero oiekin espero. Ejanen diet zegin dugun, ta zeginen dugun gero, lasai zena jadeituko ditut, gauero eta goizero, gauero eta goizero. Hainbeste berri izan beharra, ene emaztea zer den. Ez dakitea bakantzetara noizbait iritsiko garen. Goizero eta gauero berdin, deitu nahi dituzu omen, bada geldituzu beraiekin,
tabakarrik naiz joanen, tabakarrik naiz joanen.